Herri irratian, Komatxo artean. Entzule lagunak, literatur jarraitzaileak, herri batiaren sintonian zaudete, Komatxo artean literaturko saioan. Udako atarian, utzi zintuztegun eta udazken berri baten menturan gatozkizue berriz ere, literaturaren gure ibiraldi berri batean. Eskerrik asko, gurekin biltzeari. Literatura maite duzen horiek, ona, bi printza. Angel Lertxundiren Zorion Perjezua liburuaren sarreratik hartua. Memoriaren kontzientzia landu behar dela uste du, idatzi zuen Carmen Baroja Nezik. Zertik, berriz, kontzientziarik ez bagenu, animalia utz bilateke. Zorion Perjezua lako baten jabe. Horra, gure literatura eta gure idazleak bide lagun ditugula, Komatxo artean saioa eskentzera gatozkizue. Ongi etorri. Eta tira, ez badut esan ere, eskentzera gatoz, eta zer eskentzea eta lehen bezi arrezineak, biziminaren sonetoak, Juan Mari Irigoyen idazlearena, Neurona eta Zeurona Fermin Etxegoiena. Eta azketu idazlearen atalean Patri Urkizu, Juan Pérez de Lazarraga, Dianea eta Kopla, izeneko liburuaren karetara. Biografia talan berriz, atalean Ramon Seizar Bidori ipatuko dugu. Horra, gure eskaintza, gure hitzen lagunartean gelditzera gonbidatzen zaituztegu, idazle gonbidatuaren gustoko musika lagun. Saio hau Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura eta Euskara Departamentuaren babesarekin egiten dugu. Gaurkoan entzule, bi liburu ditugu eskuartean. Bata Joan Mari Irigoyenena, Biziminaren sonetoak, Elkar argitaletxeak kaleraturikoa. Eta bigarrena, Fermin Etxegoienen Neurona eta Zeurona, Amiela argitaletxeak karrikaratu duela. Joan Mari Irigoyenen azken poema bilduma honetan, Saminaren atzaparretan aurkitzen da olerkaria hasiera batean. Eta bere buruaren jabe izan nahiko luke, baina hain gertatzen zaio xedea elezin. Gero itxaropen zuago agertzen zaigu, maite minarenak kantatzerakoan, baina gutxi gauten dio horrek. Iazko otsailaren 20an gertatutakoek, Iñaki Uria eta egunkariaren kontrako operazioan atxilatutako gainerako guztiei eskainitako sonetoak idaztera behartzen dutelako. Nola nahi ere, esperantzari leiho bat ireki nahi izan dio, itoizko solidarioei eta Irakeko gerrari kantatu horretik. Gero, Amerikako kuadernoa deitu atala dator, eta amaitzeko, eder minarenak kantatzen dituen Joan Mari Irigoyenek marka. Horren geziak burua galtzera ere eraman dezakeela ondotxo jakin arren. Fermin Etxegoienen liburuak berriz, Neurona eta Zeurona, hizkuntza estetika bezala izenekoak, iazko Juan Zelaia sariaren 4. deialdian aipamen berezia lortu zuen. Epaimahaikoen iritziz, egileak hizkuntzaren auzia estetikaren ikuspegitik aztertu du. Gogoeta eta eskarmentu pertsonalean oinarriturik,
ezoiko gogo eta proposamen interesgarria, eraginkorra eta ausarta eginez. Fermin Etxegoienek euskararen indar estetikoaz egiten du hausnarketa. Bere ustez, oraingo mundu garaikidean eta eremu linguistikoan batez ere, hizkuntzaren osasuna itxura multiformeari lotuta dago. Euskararen biziraupena kezka existentziala da hemengo batzuentzat, baina ez gehienentzat, eta ondorio, hizkuntza dela kausa, onartu egiten da euskal izaeraren inguruko erritualizazioa publikoki, baina gero, eguneroko bizimoduan, indarrean dauden bi erdaren bidez, hizkuntzarekiko ikuspegi sekularizatua nagusitzen da. Konpromisoaren aldaz gora, euskara, baino esfortzurik txikienaren aldaz behera, erdara hobesten delako. Erdera horiek estetika osatuagoak eskaintzeko gai diren neurrian. Astero literatur margo bat ekartzen dugu Komaso artean saiora. Gure gela honetan margo edo kuadro ugari bildu dugu jada. Literatur jarraitzaileek margo hauek ikusteko parada izaten dute. Edo tira, irudikatzeko parada bildu. Gaur margo berri bat ekarri dugu. Joan Pérez de la Zarraga, Dianea Ankopla. Alaze du izena margoak edo kasurako liburuak. Egileak berriz Patri Urkizu. Liburua ezagutzera pasa aurretik, marraztu dezagun gure solazkidearen sortzaia. Patri Urkizu Lezon jaio zen 1946an. Filologia erromanikoan lizentziatua da Salamancan eta Euskal Filologian doktore da Euskal Herriko Unibertsitatetik. Gaur egun Euskal Hizkuntza eta Literaturako irakasle titularra da UNEDen. Euskal Zenditu urgazlea da eta Euskal Ibarnen elkarteko eta Eusko ikaskuntzako zuzendaria izan zen. Poesia eta narratiba landu ditu eta bereziki saiakera. Bibliografia luze bezain oparoa osatu du Patri Urkizuk, bere hainbat liburu ere sarituak izan direlarik. Antzerkiari buruz idatzia du eta honen kariz gurekin izan zen joan den udaberrian. Eta tira, ez gara duzatuko gugeu zarrean esan bezala gaurko honetan Joan Pérez de la Zarraga, Dianea Ankoplak, zakitola operen, galdetuko diogu, egileari, alegia liburu honen karitara konbidatu dugu Patri Urkizu. Kaixo, ongi etorri Patri. Kaixo lagun. Tira, ez aspaldi gozik dela gustora egon ginen ere, eta orduan antzerki izpide, ez era gelditzekoa, beti lanian, eta, bueno... Zerratikan entretenitu behar. Bueno, orain gontan uste dut entrenitu zarela, ez? Eta gustora entrenitu ere. Bai, zoramena bezala izan da, olako pasioz betetako jardunalditxo bat, ordu mordoska, dabe liburu guztien atetik bezala, baina bai, Dianea Takoplak, inglesez. Hori nola, gutxikitari rock and roll, eta hola, hori ere sartua dugu, bai. Eta horrela jarrita nire horregatik jarri dut eta hori, ez galdetuko diogoz eta bitxia itezen dira neroni ere, baina hola jarrita dago modu horretarata. Era, hori geroxiago ikusiko dugu zen edo liburua bere horretan. Sarreran, entzun duzunez eta aztero egiten dugunez,
beti ere izpide izaten dugu gure gela, alegia, honera etortzen diren gonbidatuek ekartzen dituzte liburuekin, osatu dugula, edo, pilotu dugula, apain dugula gure gela, eta euskal literaturaren paisaia osatzen dutela gure kuadroek, ez esaten dugu. Hori dena, nola baita iristeko galdera batera, nola ikusten duzu euskal literaturaren paisaia? Kuadro asko ditu eta ikuspegi ezberdinak ere bai. Nondik begiratzen den, halako ikuspegia izaten da. Joan den astean, El Paisen izan zen kritika zorroz bat, Bernardo Atxagaren soinu jolearen semea edo obra horri buruz. Hijo de la acordeonista, eta guk oso goi mailan ipina daukagu. Eta kuadro ezberdinak, esan dudan bezala, badira euskal literaturaz, eta literatur kritikarien iritziak ere, hainbat persona, hainbat aburu, alaxe izaten da, eta kuadroa dena dela, aski zabala da, eta gero eta kuadro gehiago dago, eta hori nik uste dut, eskergarria dela. Dena den ondu lertu bali badut, eta dena esatera, hau da, El Paisen azaldu zen kritika hori, eta zer zen pixako egurtzeko edo laudotzeko? Bai, ezen laudori estateko, egia esan oso zorrotza. Hola gertu, baina duden bat genitu zei. Tira, paisaia aipatu dugu, eta zuzera horrek ere kuadro bat baino gehiago, ez? Mordospene, modu batekuak, jarri dituzu, nola ikusten duzu zure burua, paisaia horretan? Bai, alik eta kuadro ez ezagun, argitara gabe, bitxi, eskutuak, agerrarazten eta ikustarazten. Hau da, 16. mendean, personai bat bakarrik geneukan, eta zen deina Etxepare, idazle, apaiza, eta amodiozko kanta eta erliziozko kanten bertsoen egile bezala, eta orain badugu beste bat laikoa, eta Dianeak eta Koplak obraren egilea, bat iparraldean, Bordele inguruan ibilitakoa, eta Donibane Garazin, eta liburu baten egilea bakarrik ezautzen dugu, hori, eta orain arte hori besteik ez genuen ezauten, eta orain badugu hegoaldekoa, Joan Perez de la Zarraba, beste bat, bi idazle, eta beste asko ere izango ziren 16. mendean. Tamalez, gerra eta zute eta historia asko gertatu dira tartean, baina izenak badauzkagu beste kuadro batzuenak, kuadroiek noiz eta nona agertu hoien zai gaude. Ez da egiteko, ez makaba, ez da, zurazki eta ordu askotakoa, eta interesgarria, gero xago ikusiko dugunez, aurkikuntza parekoa izan baita. Dela denetaz, zure, profilari buruzari garen honetan, zen moduz zure profila ipatu behitugu, uneden, Madrilen ibiltze hori, tira, no aurkitzen duzu zure burua, irakasle izate, gaina literaturako irakasle izate horretan eta berean zure lanak uztartzeko gean, eta ze ondia bizi du gaur egun Patri ukizu. Madrilen oso ongi patxada handiz gauzak hartzen ditu, eta 15 urte, bada matzala hor, kontinentalean, joan eta etorri, autobusean, eta horrek ematen dizkit, 11 ordu irakurtzeko, astero, eta hortaz, baliatzen naiz, euskal literatura, eta ateratzen dien obrak ere irakurtzeko, nola ala. Eta Madrilen, bai uneden bertan, bai Unibertsitate Konplutentzean, bai beste zenbait lekutan antolatzen direnean jardunaldiak edo kongresoak euskarari buruz, edo euskara eta katalana eta gallego idazten duten idazlei buruz, antzen saiatzen gera, gure apur hori ezagutarazten.
Horra, hemen ari gara, Komatxo artean literatur saioan, ibilaldi berri batean, sarreran esan bezala. Larrazken honetan, berriz ere gurekin, gogoz, aritzera etorri baikera, eta norekin eta Patri Urtizurekin. Bera baita, Joan Pérez de Lazarraga, Dianea eta Kopolak liburuaren egilea. Tira, aurkikuntza bezala, aurkeztu horreatu diguzu, nondi nola liburu hau, albalin bada, bere... Egilea baino, hobeto esateko, editazalea. Bueno, Patri Urtizuren edizioa. Oso. Bertsoak eta novelatxoa, Joan Pérez de Lazarraga berak idatzi zituen, eta ni irakasle naizenez, ni saiatzen naiz, batez ere, besteek egindako obrak, lanak, ezagutarazten. Badira, euskal idazle asko, oraindik, nik uste hor daudenak, eta ez ditugunak ezagutzen behar bezala, edo horregatikan. Duzut, irakasleen lanetako bat hori dela, ezagutaraztea eta gozaraztea idazle horiek. Bueno, hori esan da ez gara sartuko ere gehiagotan, baina, egia hori argitu edo zehatzago esan behar zen, baina, zailo gilezera eta honek ere bere zarreran eta horrela badu puntori, baina gehiago, hau da, liburu atontzea eta liberen ere aurkeztea. Gu liburu hartzen dugu eskutan, eta beti ere erazten dugu entzuleari, azalaren bidez, ez? Eta nik uste dut, kasuntan ere, galdera izatea, gustora geliko alzara edizioarekin, ze barruan badira, faksimilak edo liburu berauek, gero ere badaude Joanen beraren, etxea edo dena delako, hainbat Joan Pérez de Lazarraga, ilustrazioa eta bere garaia ilustrazioak eta faksimile edizioa alegia. Gero, orokartasunean, azal ere bai horra saltzen dira, eskribuiek eta txertatuak, gero ere badago, irudi bat ere bai, nola kauzitu duzu liburua eskutatzean? Nik uste dut, hori irakurleak izan behar duela, denaren, nik uste dut, ereinek egindako lana, txalogarria dela, benetan lan serioa izan delako, eta nik uste dut, euskal literatur zale guzti pozik egon daitezkela, edo egongo direla, eta euskal filologia ikasten ari direnak, ere bai, eta nik uste dut, literatur zale edo norentzat, nik uste dut, erakargarria izan daitezkela, batez ere euskal gauzak eta euskal literatura maite dugun ontzat. Koplak eta beste bertsoa delako atalian ez izanera, aipatzen zuen, gehiago ezagutu nahi izatera ere, interneteko atarrira jotzea besterik ez dukela, nahi duen horrek. Esan ditunekin ere, garbi dago gaur egun internetekin eta euskarri berriekin ere baliatzen gara, edo. Nik lehenbiziko gauza egin nuena, hori izan zen, hau da, internetetik jetxi, testua, gero CD-a oparitu zidaten, baina lehenik, internetetik jetxi, eta egia da, euskal poesia, asko irakur daitekela, zuza literatura atari hortan, eta nik uste du internet bide ona dela, ez bakarrik euskal poemak eta euskal literatura irakurtzeko, baita ere, hor zintzilikaturik daude, hainbat eta hainbat Europako literaturetako idazleak eta obrak, eta ikerketarako ere nik uste dut gaur egun geota balia bide importanteagoa dela, eta horregatik, nik uste dut, ordu desente pasatzen ditugula irakasleak interneten barruan. Transkizio modernoa, horrela dio, atal nagusiak, alegia, Lazarragaren obra biltzen duena. Eta zuzen horrek esan zenuen ez, eta esan diguzu, liburu ahalik eta azkarrena jendearen eskuetan jarri nahi izan du, modu erraz eta atsegina. Ikusi duzu eta, editorialeak ere horren premia ez, alegia, lehen hori da. Gainera, biak biltzen ditu, alde batetik edizio faksimilar bat da, faksimilea, eta orduan eskuskribua nahi duenak ikusi, hortxe dauka. Eta gainera, originalean, baina hobeto
Hobeto, zeren argitaletxean saiatu dira garbitzen eskuskribua. Eta oso ondo irakurtzen da, nik uste dut, originalian baino hobeto. Baina originalare beti beharrezkoa da ikusi, hainbat ertzetan, ez baita oso ondo ikusten, eta behar dira hitzak behin eta berriro lupa batekin, ikusi eta ondo transkribitzeko. Eta gero, alik eta jenderik gehienen gana iristea nola zen gure asmoa, jende arruntarentzat ezin duzu 16. mendeko testu bat dagoen grafian eman. Mitxenen aberak esaten zuen, jendeari lana nahiko alperra gara irakurtzeko erraztu egin behar zaiola. Eta orduan gure alegina hori izan da. Alegina dudarik gabe Joan Pérez de la Zarraga egilearen janea iristeko. Eta, desente aurreatu dugu, baina nortzen Joan Pérez de la Zarraga. Beti ere komeni da, ez? Pixkanta laborrean bada. Joan Pérez de la Zarraga Aragako zaldun bat, zen? 16. mendean jaioa. Eta Madrilen ibili izena 18 urtekin. Eta kortean, seguruna, eta izango zituen han zenbait babesle, adibidez, Garibaidera, edo erasotarrak, edo beste familia zenbait arabatarrak zirenak, eta Madrilen kortean egoten zirenak, militarrak batez ere. Bada iku bat, zuzen horrek jarria, jakina, jaiotza edo sortze urteari buruz, Xavier Quintanak ere esaten du errebizatu beharra biltzakela edo, bada dudaren bat, ez? Beti ere autore bat kokatzea ez baitarrez. Xavier Quintanak esaten zen 14 urtekin ezin zezakela norbaitik horrelako liburu sakonik idatzi. Eta egia kalkuluak ez dela oso ongi egina. Baina historialariek ematen dituzten daten arabera, garbi dago 18 urte zituela, idatzi zuenean, batez ere, eta 18 urtekin garai haietan, persona bat aski heldua zen, eta ongi formatua eta asko irakurria. Min horiei ura bintzat baina artean. Dena den, entzuleak galde bizaioko berburari eta nork eta niz aurkitu dituzte, Joan Pérez de la Zarragaren eskuizkiguaz. Hori ere komin? Nik uste dut hor meriturik gehienak eta guztiak Borja Aginagalde historialariak dituela. Hau, ezaguna den bezala, Irargiko zuzendaria da. Eta Irargi da Eusko Jaurlaritzak dokumentazio zentroa, Bergaran, Rekalde Jauregia. Eta nik uste dut, bere lanagatik asko jaten dela Madrila, han begiratzen dituela libreriak de viejo delako horietan diren paperzar guztiak, astintzen dituela eta hutsak entzen, eta orduan izango zuen aukeraren bat, ez dakit egia esan ze liburu dendetan aurkitu duen manuskritu zoragarri hau, baina bera izan da, eta berak lortu du diputazioaren bitaztez, altxor hori ez dadin joan Ameriketara edo beste herrialde batera, Amerikan dut erosten dituzte eskuskribu gehien zuena, baina hau ginirin Euskal Herrian. Baten batek edo baitik ezan zuen bere momentuan eta gezur ezkoa balira. Zer zango zeroke, Patri? Ez zinezkoa da. Inork gaur ez du horrelako lan ikasten eta garbi dago zenbait adituk
esan duten bezala, ez dela faltsua, benetazko lana dela, eta gainera ikusten da hor denborak zer egin duen, zenbat kalte egin dio manuskrituari, zeren asko eta asko horri asko erdi puzkatuak, autziak, faltarien aldira, tamalez novelatxoa, hasiera gabe, bukaera gabe, tartean falta zaizkio zenbait horri alde, beraz, hori altzutzen hasita, beste gauza otoreago bat egingo luke norbaitek. Bai, zer suposatzen du edo suposatu izan duen aurkikuntzak? Aurreratu diguzu pixka lehen iparraldeko bezepare genuela, orain laiko bat gualdian. Bai, nik uste dut, ez dela kasu bakana, aparta, aurkitu duguna, bai, hau bakarri baita, baina euskal elite edo intelektualen artean, garaiatan salduntxoen artean, honek adierazten du, bazela euskaraz idazteko joera bat. Eta, espero dezagun, nik aurrera ere, jende gehiago, idazle gehiago, eta obra eskuzkribu gehiago ere agertzea. Izenak baditugu, adibidez, Oiartzungoa zen Joanes Larrunbidek, organista eta prosa eta kantu asko idatzi zituen. Tamalez, eta garai berekua zen, 16. mendekoa, tamalez horren obrarik zaigu iritsi. Euskalo, nozipaiz, eta Garibairen ingurukoek ere beak errezkaua biltzen zituen bezala, eta Garibaiek kanten berri ematen digunean, Garibaiek seguru asko elpiko zuen bere kuadernoa, kantak bilduak eta idatziatan bertan. Non daude testu guzti horiek, bilatu egin behar. Bueno, ez gara horietara iritsi, baina gutxi gora bera gure bidearen erdialdera iritsi ote garen, biltzat liburuari dagokienean. Tartean ala ere, ekarri diguzu, musika, un cancionero de palacio, del cancionero de palacio delako hori, tira, gure bidea pixkat girotzeko zer da justo jarri entzungo duguna. Bai, begira, baditu berso ezberdinak lazarragak. Eta horien artean, badago bat, Salvatierrako erreketari buruz. Eta han eskatzen du, kanta bat dela, eta kantatzen dela onera. Eta artitu dut, ze kantaren, eta gaztelaniaz, musika, da Alba Beni, eta Zabalek, bere cancionero de palacio, diska hortan, ematen du. Eta nik uste dut, noizbait, Salvatierrakoak ere kantatuko dutela bere herriaren erreketa hori musika honekin. Horra, gozatzeko moduko musika da, baina, geroxoago segituko du beste tarte batekin.
literaturari berari alako behako bat eman nahi genituelako, alegia, liburuan barrenean datozen bi obra horiek, Dianea eta Kopla lehenik, Dianeak, eta baten bat agian azken unean bildu izan zaigu, eta jakin bezala gurekin dugula Patri Urkizu, hau da, Joan Pérez de la Zarraga, deritza liburuaren edizioaren egilea. Bueno, zergatik otu zitzaion Joan Pérez de la Zarragari Artzainen hori bat idaztea, ez? Eta 1577 Madrilen, bueno, paki galdera ez dela xamurraz eta nola erantzen horri. Zergatik, eta euskera, modan zegoelako. Ja. Nik uste dut, modan zegoen garaian, kortean zirenak, bere jolas taldien tartean, hori zen artzain bezala jasten ziren, eta bere oianean, basoan, jolasten zuten, eta, bueno, artzain eleberri horiek modan zeuden. Eta hizkuntza guztietan, ez bakarri gaztelaniaz, frantsesez, latinez, katalanez, portugesez, Europako hizkuntza guztietan modan zegoen artzain novela. Eta berak liburutsuan esaten duen bezala, esaten du hartu dituela zenbait kopla eta zenbait prosa eta imitatu egin dituela. Quiero decir que dan en algunas coplas algunas autoridades y nombres castellanos, tan simétricos como prosaicos. Orduan, prosa eta kopla zenbait imitatu egin ditu, eta egia da, bera izango zela lehenetarikoa mitin euskeraz saiatu zena hori egiten, eta gure laudorioak beste merezi Joan Pérez de la Zarraga honek. Gaztetxo honek, kortean zegoen gaztetxo honek. Izan behar diteke, ez dozuzer horrik aipatzen ez zela lehen euskal novela, bintzat, bueno. Bai, edo novela alegina, novela zaiotxoa, novelatxoa, bai, imitazioa, baina imitazioaren barruan, imitazioak ere baditu bere legeak. Eta, baina gauza bada plagioa zuzentzen jarraitzea, eta beste gauza bada, askatasunez, errexen eta pastoretan egiten zuten bezala, hau da, hartu Jean de Paris edo Pierre de Provence edo Golan edo beste zenbait obra, eleberri, eta gero hori teatrora pasa, beste hizkuntza batera eta euskerara, eta bakoitzari politenak ziren pasaia haiek, zerak idatzi bere kasa. Orduan, hor badago errekreazio lan bat ere. Dianea eta koplak eta beste bersoak, hor azaltzen dira modiozkoak, oparlenak, burlazkoak, kesia, ironia, iseka, kronikazkoak eta lixiozkoak, bueno, luze, joden ezake, baina, pasarte bat ere, zuzen horrek idazia duzu, Andrentzako idatzia, maten du garai hartan gehiago idazten ozen eta Andrentzat, haiek kortetan agian... Bai, eleberriak berak ere Andren artean nik uste dut irakurle gehiago ere bazutela eta ohitura bazen. Eta hor ilustrazioen artean emana dut irudi bat, begira, Zaldundon bertan, Bernardo Atxaga bizi den herrian, eta harren etxearen aurrez aurre, badago jauregi bat, deitzen dena Palacio de los Gizones. Eta Palacio de los Gizones, hortan, barruan, badago halako fresko bat, eta fresko hortan, hormirudi hortan, agertzen da emakume bat irakurtzen. Beraz, garbi dago, 16. mendean, errenazimendu garaian, bazila emakume humanistak, hau da, neurri batean, irakurtzen zekiten latina eta gaztelania eta beste. Horren lekukoa, ezarriko dugu, karro triunfala, ez? Karro triunfala, ene perlea, nik behar dut gozaldu, Macías gloriosa legez, espanakie bentzidu. Bueno, karri dut hori aipatu zuen bezala, kontestu batean idatzia zirelako, ez?
Petrarcaren eta Santillánako Marquesaren eran edo, Bai, Macías el enamorado, Bai. maitemindu hori, gallegoa zen. Gallegoa zen eta egia esan oso poeta ezaguna. Baina, aipatu duzun bezala, Petrarkak eragin handia izan zuen Europako letra mundu guztietan, eta bere kantak ere garbi dago, barreiatu zirela, errenazimendu garaian batez ere, eta kanzionero petrarkistak idazten direla, harren eraginez, eta gero beste zenbaiten eraginez ere bai, trobadoren kantuen eraginez, dudai gabe. Beraz, zer egin zuen Pere de la Sarra, poema mota ezberdin askotako bildumatxua. Eta horien artean ere, bat nik aipatu nahi nukena, eta lehen erreketa aipatu du, Salazierrako erreketa, zen hori egongo zen, beste zenbait gerra, historioen bidetik joango zen, baina bada ere, hemen, kanzionero honetan, aurkitzen dugu, lehen bilantzikoa. Eta lehen bilantzikoa oso, nik uste, polita dela, eta kanta religiosoa dudarik gabe, baina 10. poema da, eta honela dio, eta badu ere bere musika, kanta honek, bilantziko honek, Francisco Salinas, Salamankako katedratiko itxuak, bere liburuan ematen duena. Eta denok ezagutzen dugu, honen ondorioa, honek sortutako tradizio bat, hau da, Antxon eta Peru. Baina, hemen, 16. mendeko kantan, ageri da Perucho y Antón. Beraz, Barri Donagakaz, Perucho y Antón, orain jaio dala nuestra salvación. Beraz, bilantziko elebiduna. Bi hizkuntzetan idatzitako lehen bilantzikoa dugu. Hor, eta nik uste dut, interesgarria dela. Bai, perla gizara, eta, atal honekin amaitu aldera, ala ere galderatxo bat, edo, liburuaren baino gehiagoaren literatura honen ezaguarritako bat euskalki eta euskerare da, ez? Eta lakarrak, irakasleak, Arabaren iparrekialdeko euskera oso arkaikoa bezala jotzen du, ez? Alaxi da, ez? Bai, garbi dago. Hor, badira, beste bi testu, 16. mendekoak, euskeraz, Beto Lazaren dotrina, eta Landukio hiztegia, Nikolao Landukioren hiztegia, eta garbi dago, bi testu horiekin konparatuta, baditula alako berezitasun txiki batzuk, baina azken finean bizkaiera zaharra da. Bizkaiera zaharraren barruan, koka dezakegun euskerea, euskerea dianea, horregatik ez da diana, dianea, eta horrela bukatzen diren izen guzti horiek, eta aditzinko galduak direnak, eta aberastasuna agertzen dutena. Baina baita ere ikusten da, nabarmenki, euskera hori, gaztelaniak oso eragindua dagoela. Nik uste dut gaztelaniatik azten ditu da hainbat, eta hainbat, horren diren eitzien ez edarra mendi eta esan jaio, eta beraz, inolako bildurri gabe hartzen zituen, herriak hartzen dituen bezala, aldameneko hizkuntzekatikan bere altxorra. Ederki, tira, esan dugu atalo honekin amaituko genuela, eta, amaitzeko ere, egituko dugu lehengo musikarekin, beste zazino bat jarriko dugu, zer da, horrein kontuan ziniko duguna. Bai, La Bella Malmaridada, da beste kanta bat, eta garbi dago, hemen, esan dezakegu, bazituela zenbait, ez dela guztiz argitaratu gabea gure Jan Pere de la Carragaren eskuskriba, zeren garaiko pliegos sueltos edo berso paperen artean arkitu baitut batela poema bat. Eta
besteen artean berak erabiltzen ditu eta aipatzen ditu pliego suelto sonatu horiek eta kantak eta oso modan zeuden la bella maridada eta baita ere las malmonjadas, hau da monjak esaten zituztenak komentuan eta ez bere gustora eta holako historia bat badira nahiko gordinak eta nahiko interesgarriak realistak poesia, bere poesia eta horregatik anotatu dugu ere bertsio hau.